Txakurra lagun bila. Aintzina, duela urte asko, txakurra baso handi eta eder batean bizi zen bakarrik. Basoan bizitzeko behar zuen guztia zegoen. Jateko fruitu gozoak, edateko ur garbia, lo egiteko belar leuna, bainatzeko ibaia, eta dena berarena zen. Aberatsa zen, baina aberatsa izan arren, txakurra ez zen batere zoriontsua. Asper eginda eta triste bizi zen. Nik ez dut bakarrik bizi nahi, erabaki zuen egun batean. Lagun bat bilatu behar dut. Eta birritan 2 aldiz pentsatu gabe, baso aberatsa utzi eta lagun bila abiatu zen. Luze gabe, laster, ardia aurkitu zuen larre batean, zelai batean, lasai belarra jaten. Ardiari ia bere laguna izan nahi zuen galdetu zion txakurrak. Ardiak baietz erantzun zion, eta txakurra etxera gonbidatu zuen. Baina gauean izan ziren kontuak. Txakurra, beti bezala, zaunka hasi zen gauaren erdian. Eta ardia beldurtu egin zen. Ixo, isildu, horrela jarraitzen baduzu, otsoa etorriko da eta jan egingo gaitu. Otsoari haragia jatea asko gustatzen zaio eta. Bai ardi beldurtia, pentsatu zuen txakurrak. Nik ez dut horrelako lagunik nahi. Eta orduan amaitu zen txakurraren eta ardiaren arteko adiskidetasuna, laguntasuna. Hurrengo egunean, goizean goiz, ardiaren etxetik alde egin, joan, irten, eta otsoaren bila joan zen. Otsoak animalia ausarta izan behar zuen ziur, eta lagun ona. Beraz, otsoa aurkitu zuenean, bere laguna izan nahi zuen galdetu zion. Bai, sartu etxean, erantzun zion otsoak pospozik, bera ere bakarrik bizi zen eta. Baina gauean, txakurra zaunka hasi zenean, otsoa haserretu egin zen. Ixo, isildu! Hartza entzuten badizu, etorri egingo da eta basotik botako gaitu biok. Basoaren jabe bakarra izan nahi du eta. Agur otsoarekiko adiskidetasuna ere. Txakurrak ez zuen halako lagun beldurtirik izan nahi, eta hartzaren bila joatea erabaki zuen. Hartzari, aurrekoei bezala, bere laguna izan nahi zuen galdetu zion, eta hark ere, aurrekoek bezala, baietz erantzun, eta bere gordelekura, bere etxera, eraman zuen. Bai handia nire laguna, pentsatu zuen txakurrak. Hau ez du ezerk ere izutuko, beldurtuko, ez. Baina gauean, txakurra zaunka hasi zenean, hartzak esan zion estu eta larri. Ixo, isildu,
Gizakiak baldin badator akabatu egingo gaitu. Gainera, gizakiari, asko gustatzen zaio nire larrua berokiak eta alfonbrak egiteko. Harrigarria, pentsatu zuen txakurrak. Kankailu hau esalda bada gizakiaren beldur. Akabo, amaitu, hartzaren eta txakurraren arteko adiskidetasuna, laguntasuna. Hurrengo ahalegina gizakiarekin egin zuen txakurrak, pertsonekin. Gizakiak ere txakurraren laguna izan nahi zuela erantzun eta etxera eraman zuen. Hemen dago, gizakia, emakume bat. Gauean, jakina, txakurrak zaunka egin zuen eta gizakia esnatu egin zen. Gose bazara? Jan, esan zion gizakiak txakurrari. Baina utzidazu bakean lo egiten. Harrigarria, pentsatu zuen txakurrak. Animalia hau, pertsona hau, ez da inoren beldur. Zaunka egiteari utzi, ja ez zuen zaunka egin, eta lasai egin zuen lo txakurrak. Geroztik, txakurra eta gizakia, txakurra eta pertsonak lagun minak dira. Eta egia ala gezurra, bi begien artean sudurra.